Bueno, klase, gaur greba denez, Punta Luzeroko dokumental bat jarriko dizuet. Punta Luzero, Euskal Herriko kostaldean atzetzen den mendia, historiaren isilpeko zaindaria da. Bere magalek milaka urteko historiak gordetzen dituzte. Itsas gizonen ipuinak, gerra garaiko gotorlekuak, industriaren aztarnak eta naturaren berreskuratze prozesua. Euskal Herriko beste hainbat mendik bezala, Punta Luzerok ere gizakiaren eta naturaren arteko harreman konplexua islatu du historian zehar. Antzina, mendi honek itsas gizonei eta arrantzaleei orientazioa eskaintzen zien. Gero, gerretan babesleku eta behatoki bihurtu zen. Eta 20. mendean industriaren eskuetan eraldatu zen. Baina gaur egun, bere paisaia basatiak eta hondakin historikoek beste funtzio bat dute. Mendizaleak erakartzen dituzte. Iraganaren aztarnak aztertzeko gogoa dutenak eta naturaren edertasuna miresteko prest daudenak. Eta gaur, mendi honen historia, bere naturaren aberastasuna eta bere eskutuko sekretuak aztertuko ditugu. Punta Luzero mendiaren iraganeko eta gaur egungo errealitatea ezagutzeko bidaia egingo dugu. Punta Luzero Bizkaiko mendialdearen parte da, eta bere 207 metroko alturarekin, itsasori eta Bilboko portuari begira dagoen puntu estrategikoa da. Zierbenako udalerrian kokatuta. Mendia Triano mendiguneko beste gailur batzuekin lotzen da, mendizalen txakobi desberdinak eskainiz. Geologikoki, Punta Luzero karea harriaren eraginez osatuta dago, eta horrek haitzulo eta arrakala ugari sortu ditu mendian. Euriak eta haizeak milaka urtez eragindako higadurak paisaia berezi bat utzi du. Amildegi ikusgarriak, harri zorrotzak eta itsasoraino jaisten diren labarrak. Landarediari dagokienez, Punta Luzero mendian arte kantauriarra, iratzeak, otaidak eta hainbat sastraka aurki daitezke. Bestalde, bertan bizi diren animalien artean zaiarreak, belatxak eta basurra nabarmendu daitezke. Naiz eta noizean behin oreinak eta katamotzak ere agertu izan diren. Itsasertzetik gertu, kaioiak eta beste itsas hegazti batzuk ikus daitezke, beti haizearen kontra borrokan. Baina mendia natura basatiaren isla bada ere, bere historia ez da beti horren baketsua izan. Punta Luzero betidanik izan da itsas gizon eta arrantzalentzako referentzia puntua. Bilboko portura sartzeko, kostaldeko navigazioan ezinbesteko elementua izan da. Itsas argirik ez egonean, Punta Luzeroko tontorra orientazio puntu nagusitako bat zen. Baina mendia zen beti baketsua izan. Historialariak diote Erdi Aroan gotorleku txiki bat egon zitekeela bertan. Itsas lapur eta etxai posibleen aurrean defentsarako. Geroago, 19. mendean, karlistaldi garaian mendia bahatoki gisa erabili izan zen. Hala ere, Punta Luzeroren historiak unerik garrantzitsuena 20. mendean iritsi zen. Espainiako Gerra Zibilaren eta Bigarren Mundu Gerraren testu inguruan. Espainiako Gerra Zibilean, Punta Luzero Bilbo babesteko defentsa sistema zabal baten parte izan zen. Bilboko burdinezia erori zenean, Republikaren defentsak ondoratu ziren, eta frankistek mendia hartu zuten. Franco generalak, Bigarren Mundu Gerra hasi zenean, Europako egoera ikusita, itsas defentsa sistema indartu nahi izan zuen. Horregatik, 1940ko hamarkadan, Punta Luzeroren tontorrean bunker eta artilleriako bateria sistema eraiki zen. Handik, itsasoko mugimendua kontrolatzeko gai ziren, eta beharrezkoa izanez gero, defentsa gisa jarduteko prest zeuden. Gaur egun,
Gotorleku horien aztarnak oraindik ikus daitezke. Tunel ilunak, hormikoizko dorreak eta kobazulo txikiak. Guztiek denboraren pisua dramate bizkar gainean. Bertatik, imagina daiteke nola egoten ziren soldatuak. Itsasoa behatzen eta gerraren mehatxoari aurre egiten. Gerraren ostean, Punta Luzero zen bakarrik gotorleku militarra izan. Industria garapenaren bultzadarekin, mendia meategi eta robin ustiapenerako erabili izan zen. Kale Harria Bizkaiko siderurgia industriaren oinarrietako bat zen. Punta Luzeroren harrobiek milaka tona harri atera zituzten. Euskalduna Ontziolara eta beste lantegi batzuetara bideratuz. Meategien lan gogorrak mendia eraldatu zuen, bere paisaia apurka-apurka aldatuz. Gaur egun, industria jarduera eten da, eta natura pixkanaka bere espazioa berreskuratzen ari da, baina harrobiek utzitako orbainak oraindik ikusgai daude. Punta Luzerorako bidea hainbat tokitan hasi daiteke. Ohikoenak Zirbenako Lakuesta auzotik edo Larena hondartzatik hasten dira. Bideek ez dute zailtasun handirik, eta familientzako zein mendizale esperientzia dunentzako egokiak dira. Ibilbidean zehar, artilleriako bateriak eta bunker zaharrak aurki daitezke, eta gailurrera iristean, Kantauri itsasoaren panoramaika paregabea eskaintzen du. Mendi hau mendizale asko erakartzen ditu urte osoan zehar. Neguan, euripean eta haize bolada gogorrekin, mendiak bere alderik basatiena erakusten du. Udaberrian eta udan, aldiz, eguraldi gozoarekin, familiek, kirolariek eta historiazaleek bizitatzen dute. Baina mendizaleek ez dute soilik paisaiaz gozatzen, baita iraganeko aztarnak esploratzen ere. Tunel zaharretan sartzen dira, hormigoizko bunkerretan barneratzen dira, eta itsasoari begira garatzen dira, iraganeko soldaduen ikuspege imaginatuz. Punta Luzero ez da mendia soilik, historia eta natura elkarrekin hasten diren lekua da. Mendez mende, hainbat erabilera izan ditu. Gotorleku estrategikoa, meategia beratsa eta, gaur egun, paisaia ikusgarria duen naturgune babestua. Bere gailurretik, itsasoaren mugagabestasuna eta Euskal Herriko kostaldearen edertasuna ikus daitezke. Iraganeko gertaren isilpeneko lekuko izaten jarraituz. Mendi honen harrietan iraganen oihartzunak entzun daitezke oraindik. Soldaduen urratsak, matxarien mailuen hotsak eta naturaren berezko lasaitasuna uztartzen dira espazio berezi honetan. Gaur egun, Punta Luzero isilik dago, baina bere iragan aberatsak bisita bakoitzari bere historia kontatzeko jarraitzen du. Bertara hurbiltzen den orok aukera izango du iraganeko aztarnak esploratzeko, naturarekin bat egiteko eta mendia loertzeko modu berri bat deskubritzeko. Mendira egotzea da soilik aire fresko arnastea edo paisaia mirestea, baita gure historia eta gure lurraren esentzia sentitzea ere bada. Jakin ezazue Punta Luzero beti horre egongo dela, baixaren eta itsasoaren artean. Garai bakoitzeko bisitari berria ongi etorriz, iraganerik etorkizunerako zubia eraikiz. Bideoa amaitu da, galderarik badaukazue, ez amaikari? Eta txango bat egiten badugu Punta Luzerora? Ideia ona da, apuntatuko dut.